Kaixo, batzutan pertsona batekin bilera bat adosteko, eguna eta ordua, horrek eskatzen du 11 mezu, joan etorri ezin dut, honetan bai, honetan ez. Hori konpontzeko, asistantu gehigarria dago erabilgarri. Begira, mezu honetan adibidez, aukera batzuk gehitu ditut, eta bidaltzen badiot, jasotzaileak jasotzen du nire mezua, irekitzen du, esaten du ondo datorkit, hemen bidali dit erantzuna, hemen dago erantzuna, eta hautatu duen ordutegia nire egutegian txertatu da. Nola egiten da hori? Instalatu behar dugu aplikazio gehigarri hori gure nabigatzailean. Sakatu 3 puntutxoetan, más herramientas, extensiones, gehigarriak, eta hemen dago denda. Assistant, du izena. Bilatu, hau da, gehitu, eta gehituta dago. Orain, ireki korreoa. Eta idatzi mezu bat. Hemendik aurrera, txertatuta daukagunez, gehigarri hori, mezu guztietan, izkin honetan, agertuko zaigu, hau, asistanteko gehigarriaren ikurra. Sakatzen badugu, eskatzen digu, helbidea idaztea. Orain bai, sakatu hemen, sinkronizatu asistanteko eta Gmaileko saioa, eta hemen daukazu zure egutegia. Zenbat denbora egongo zara bilduta? Ordu erdi bat edo ordu bete? Noiz ahal duzu? Ostegunean 5etan? Hautatu aukera hori. Ostiralean ere? Hautatu aukera. 5etan eta 7etan hautatu nahi dituzun edo libre dituzun ordutegiak. Hau behin beteta, sakatu hemen, eta korreoan itxatxi dira aukerak. Eta gainean, ingelesez mezu bat dago. Personalizatzeko, ezabatu mezua, eta idatzi nahi duzuna. Hemen agertzen dira aukerak, bidali mezua, eta hemen dago mezua. Jasotzaileak aukeratzeko bat, eta lehen ikusi dugun bezala, igorlearen kalendarren agertzeko. Eskerrik asko, agur!